urteko goita iruz urte azpiko txapelduna, zinkorrozean, zorionan. Eskerrik asko. Zemuz junta lasterketa. Ba, bueno, nahiko politxe lasterketie, karretero asan, así que ondo, eta gustora. Gustan da pixkanaka ritmo hartzen hasi zeatela, zinkorrozean ere hiltzea gustora hiltzen zeatela. Bai, bai, ziklokrosa beti guzteiat, eta hori laukarrea bakarrik korritutez, bai hori gustora. Azkenen karrera Bizkaiako maiotarekin, urrengo azteitek aurrera ja laboral. Polita esango da maiot aldatzea zelaietan. Bai, bueno, bai. Ikusko hau ia zelan dugien urtie, eta bueno. Eskarrik asko zorionak. Eskarrik asko zuri.